Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteruak eta beste flipau batzuk. Venga, Pa' eso te estrella, frótala. Pantorrillas y tripa, haz que crezca, no le bajes. Y en la bajadita, esta tipa Vale. no quiere que cante, Bueno, genética. kaixo da noiri, gu beranduegi gara, eta etorri gara berriatura beranduegi egitera. Guztion artean, ea zigirtetzen den, orain ikusiko dugu, improvisatu dengo dugu pixka bat, eta beste pixka bat ez. Dupuy, dentro del cupata, bajadica Dupuy, ikusiko gara, mantecao de Pereda, por toda tu cara. Cara, salió la jugada, fundador. Bueno, horrena, apa gazteak, eta ni. Kanta hau, Raimundo Alcanaster ezagutzen zuen. Bueno, dedikatuko diogu Preneko Navarreroak haserraztea bizitza honetan dagoen plazer handienetako bat delako. Eta saio hau eskaini nahi diogu Alberto Fujimoriren gorpua jaten nahi dien arrei. Eta bueno, nire herrian... Ni hasiko naiz, nire pedikuarekin, ni ja ekarri dut. Zuek moztu, nahi bazue. Bai? Ni neu pixka nerviosa, ze azkenengo aldiz hau intzanean, ni nintzen gonbidatua, eta hartu ninduzuen programan definitibo. Eta gaur nire lekua pixkat kolokan ikusten dut. Bueno, 30 bat aukera badazka. 30 ez da, baina bi bentsat, mai honetan bai. Bale, orduan, serio egingo dugu berba. Gaurko helburua da, aber zein joaten den gure lantaldetik, ez? Eta bain zein hartzen dugun. Apa. Ez da, horregatik. Bai, kaixo. Kaixo. Aber, aurkeztu zuen buruak edo zure hankak, o... Nahi zure? Nik, Aritz. Aritz. Eta zu zein zara? Ni unai. Zea txikista grabatzen da. Grabatzen da? Hori bostu iken da, Bueno, hemen diseinoa... Esan grabatzen da. Gu oso ondo gabiz tornerren leku hartzeko. Hori da. Amaren. Bale, orduan zu ezarete berriatuko jendea, ez? Berriatuko biztanleak. Segun. Zer? Segun, a ber. Ni ondarrutarrana da berritxun bizina, hasi da. Eta bestia berritxuarra da, baina ondarru bizina. Hori onartuta da, hemen. Udaleko araudian onartuta da hori. Oie, que saldia... Esaldia imperialistak. Bueno, justo ekarri dugu mikrofono bat... Imperialista totala, osea, onda... Ni neu atxik ondarruta berritxu batean, baina usteot, ez da izema biztanletik neunala bakarra. Osa, ondarrun besta nahi batean, jun. Enik entzun dutenez, garaio baten zuek herrikideak izango zinaten, hala? Jaixo behik egualtzen. Jaio barik geun. Ostra, ematen duzu euskarako irakaslea, Oso ondo, Entzun dutenez, lehen berriatua zan ondarru. Ala ondarru zan berriatua, beda? Bueno, lehengo, ondarru zan berritxu. Ze ondarruko karta magnan edo, nik irakurri neoan behin, da baina ez dute, bile harren ezin izotopa, baina, bueno, nik irakurri neoan behin, ez dakit nongo López de Aro batek emotzala... Hori Bilbokoa da, Bueno, Díaz de Aro, Bilbo mekali duke. Eta karta magnan, ipintxe nahi dau, ondarroa, tierra, oza, villa fundada en tierras de Berriatua, ipintzen dau. Ondarrun, eukidot, diskusio bat baina gisa hori dala testala. Baina Franco galre bezi bat. Seguro. Bai, gero Frankon sasoian, anexio nahi ban ondarru berritxu edo ez dakitzainek zein. Handixo guazanak, txikixo bajaban. Orduan biztan lez. Ez hasi ya, zuen artean ez da bidatzen, hasi du zaioa. Terren oso ondio berritxu handixo da, ondarru, ez da ikusi behitxe mapan berez. Lekitxo eta ondarru ez dira gertzen mapan. Rollo, zumen, bizu.
Egisa da, berriatua dela, o berritxu dela, uste baino handixaua. Ez da oso ezaguna, Gipuzkoan mentzat, baina mapia ikusten duzu eta kostia eta dana dakozu, ez? Itxasua dakozu, Alde bizitatik. Baina, Gipuzko aldetik, itxosu ondarrun partea. Eure bakarrik lurra hartzen da. Itxosun ez dakiz egitzen. Orduan, bakarrik lurrela garentzen. Osa, ondarruk ez dago itxasua berez? Bai. Baina gitxi. Mutrikure juteko. Ondarrutik mutrikure juteko. Vale. Ondarrutik mugitzeko, edo noa, berritxutik pasa bitza. Osa, paseo maritimoa. Itxosutik esposu nahi pasa. Vale. Igaixan nahi botzu pasa, bai. Juntzeik mutrikure. Vale, hola hasi gara, gure programia. Nik gaur ez dakit esatik aurkezle rola dakot, ez dakit esatik inoiz ez dakot rol hori, baina bueno. Itxura batek ez da izango. Hau irratzaioa da nenean, txiste hori jentiak ez da ulertuko. Baina, hemen badu jente bat, hori ez esan inbigu, ez gara bakarrik Izar, Asi, Kevin, Aritz eta Unai. Baizik eta hemen dau publiko bat. Eta publiko hori dau, momentu hontan, guri begira. Eta urduri, zedaku mikrofono bat, kable luze-luzia dakona. Eta justo iristen da beste puntaraino, orduan normala da urduri gote, nire urduri gango nintzen. Behin testu ingurua eta Marko esplikauta gure beste entzuliei, ez? Jarri. Bai, gutxu gara era. Nik ituko nuke, nire herria 2.0 esaten bezala, ni baina beto dagoena putakume galanta. Alia, prostituten kolektiboari egindako irain hori albo batera utzita, testu ingurua da, etxeako moduko neska bate prostatu digula gana, apamare, Osa, etorri gara, eseri gara hemen rockstarrak bezala, eta ari gara jendearen aurrean hitz egiten eserien barik. Bai, eta gero sukaldari bat izan dugu, bai. Gainera, emango digu dela oiasko puta bat, Euskal Herrian oiasko jaten ez duen bakarraren zat. Eskerrik asko. Zuk ez tozu oiasko jaten, ez? Ez da beren ni ere ez. Osa, etorri gara gona, berriatura, prestatu ditu oiasko, eta zuk ez tozu oiasko jaten? Ez. Hori baldintzetan kontratuan ez da. Joder. Zo oiasko mota. Eta arrazoia esplikau leke edo pribatua da? Nire... Hori ez daka... Ez dako mamirik historia. Txikitan, zoze. Asunto biografikoa da? Trauma ez da eze ideologikoa? Ez dakit oso, ez dakit analizatuta. Galdetuko dio kolitzari, bere badakien. Bale. Eta hori prestatu dutela dana, gaztetxe batean gaude, bueno. A ver. Barrakoi. Kanpoan jartzen aldo gaztetxea. Barrakoi, baina txulo. Barrakoi... provisionala, ez? Lagunak? Bai, ez da, edo zer. Provisionala, omen da. Noiz arteko provisionaltasuna? Aritz gaztizan, gaztetxe izanin, eta jasarrara, oza, imagina, zelako provisionaltasuna garren. Alkatea esaltzun etorri. Hemen kalbo gutxi do, orduan ez do, ez? Ez do? Ordezkariren bat bai, horatzean. Kulturako zinegotiz etorri da. Alazne, kasoin. Hori ba. Herri honetan badaude leku oso guapoak gutxi daudenak. Nik ez dut asko kontrolatzen, baina asko biratuta, gutxi biratuta asko dago. Orduan lagunak antolatu zaitezte. Bueno, aurrean mikroa, eskerran zigarroa, garagardoa, aleia dela hostia. Zamaten ez badu ere kobratzen ari gara, kotizatzen ari gara. Ez? Zue gutxiago ni baino? Bai. Hori... Eso kooperatibistia, eza. Bueno, ikasi bizitza, txo, zen ere. Gu ez. Eta gu ez gara 3, gara 4, ez da 5 garen, alegi esan barko ginean, 6. Itxoin, hemen dauz bi ez dauzenak horatzen. Ez, Zuk etzai argiakoak? Argiakoa ez, berritxukoa, baina argiako arpidetua bai. Hori da, arpidetuak eta gainera, zerbezak eta dana geure kontu. Berritxuko biak zu ez este. Argiako arbiduena dienak, ja? Hostia, tu. Nik aldutin parentesi txiki bat. Bai. Parentesisa, Kalbo hitza aipatu dozunez, aurrekoan komiko bateri, umoregia bateri entzun hotzan, bere kuadriako mutilanak, pandiara Turkiara implantiak ikera, ule implantiak. Orduan, iritsiko dela momentu bat, sartzaroakin bera geratuko dana kalbo, eta kalboak ziren belaun guztiak, implanteak dauzkatelako. Orduan,
hori ez, kontraste hori. Osea, bera da, ia dakon bakarra kuadriakoa, baina joko da momentu bat, da kalboa izango dena, eta kalboa zion gutiak ez. Turkiara joteak, ez? Bai, baina ez da kontzeptu rarua. Roia da, horreko nahi irakurri nuen hori berritu behar dela, tipo gazte txartela bezala. Bai? Joan behar duzela berriro. Implantiak, berriro jarri behar dira. Imaginatzu Turkiara, Turkian jarri behar dizute. Hango aguntzan hilea, edo... Bai, bueno. Vale, bueno, parentesia itxi. Bai. Eta gazte txartela noiz arte da berriztu leiken, Nola? Gazte txartela noiz arte berriztu alda? Gaztetxa noiz berriztu da? Gazte txartela noiz arte berriztu alda. Hostia, tu. Eni uste du lusatzen fandala epia, ez? Lehen zan 30, ja 35 edo, ez da? Gondion, lusatu nik orduan. Bai. Total. Torner ez dela etorri. Osa, ez garela 3. Garela hau. Ezta? Bai, Torner ez da etorri. Goian bego. Justo esan digunez, Zumarrako buru batzarreko bilera zekala. Eta gauza potoloakola lotu bazituen burkidekin. Zabil, antolakunde politiko oso totxoetan. Irabazlekin. Ja. Danian. Hemen ez. Hau... Ze ezkera bertzalekoa? Sozialdemokrazia usaina dario, Zerreri? Torreri? Ez, berriatua aitxatxea duen herri honi. Bai, zati ba. Ez? Uste dut, Wikipedian hori jartzen zuen. Bueno, baliteke itxura hori izatea, baina hemen oso jente ilustre berezixe be onda, Ez da zer gaitxik zabizen, baina ministro batzuk haitxik zabizu. PP-ko 2 ministro gondizelako berritxun, ala zer da esan nahi dozuna. Hori egon alda, ba? 2 ministro, Espainiar estatuan. 2 ministra. Neska, lengua espainolan, eta ondio diferentziatzen ditzenez, ministra. Hemen guak? Bueno, hemen adoptatuak, bai. Hiltzera hona etortzen di. Bai, elefanta. Ondo hilda? Bat bai, besti ondio bizi da. Da gainera italiko presidente hoi baten abokatutea da ondio. A ver, bota. Baina berez edia, hemengo edia berez, eta jubileuta etorri dira non, a ber, konto pinimatori. Ez di jubilau ondino, jubilau borduko hile izan bat. Hori da. Bat ministri zala, hile izala ustot. Da besti ondio bizi da hori, abokatu da, danok ezagutzen dugun italiko presidente fenomeno batena. Berlusconi? Bai. Ostras. Eta Serenas, zeiten zidan? Nik bat ipetz. Berlusconi benek izen esaten da zeuen zaino hona esateko. Osa, potente berriatua, Baina Markinarra di. Digo. Bai. Osa, justo euren jaure gixe da mugan. Berritxu, Markina horra erreka ondoan, eta Markinarra di. Elixaz, berritxu, da orduan berritxu etortezin ostixak hartza. Ez? Ostiak. Bai. Konsagraua. Arpegi txarri pini duzu, Eta, Tontoa bezala itzaiten dute Kevin eta izaz. Eta, hori, hilzanin be, etorri zan bat, ona, edo ekarri ben. Hilzanin, hemen egon zan bere mesa, hemen egin zan. Aznar, Esperanza Agirre, eta honek danak etorri zin. Garai hori zan. Lepun hartu ben. Pepe oso fuerte ban garai bat izan. Hauzoko Elisa zan herri bat, eta bere etxia beste bat. Hoi, askoz be fuertia da. Osa, da, lurrez da bera Markinarra. Baina, Elisako nik ez dakit zer, tokatzen da bere jauregiari berritxu etortia. Bi piste mondau, zein dan esateko, Torner ez dela etorri, alegia. Hortaz egin, ez da Berlusconin bukatu, eta orduan karri dugu, esklabo alaiak deitzen diaguna, alegia Kevin. Agurtu. Zer, zeinari? Ze ez dut ulertu txistori. Bueno, hemen kotizatzen ari gara, baina batzu gutxiago. Vale. Zue fitxatu. Vale. Ni pentsan nintxurati zaitzela. Hori eta izarrele bain. Ze, karo, hau bigarren aldia da. Bai. Lehenengoa egin genuen. Horrekoan egin genuen, Euskal Herriko herri puto amuen zerrenda. Humore aldetik. Bai. Lehenengo pustuan. Kevin. Kevin oso jatorra da, baina herri izaera, Zu etza ditzu lorketan, ez? Dan txistiak, zu etza ditzu lorketan. Bizarrin biztanle bat baino goitzen dugu dago. Oñati. Ze? Oñati da top 5 nire ustez. Vale, eta orduan zuek segurazki ados egongo zaizte, tokatzen zaizunagatik. Bai. Eta gero, bigarren postutan, ez dakizin den bigarren edo ezin hirugarren eta aldrebez.
Gero berritxu. Legitxotan darlo. Baina, Maitasun osoz. eta klasismoa dago emuan, eta arrazismoa da emuan, hau ez da municipalismoa. Abertzalismo lokala. Bale. Euskal Herrian. Bitu, ze askar hasi dien historia, berriko historia zizketan, nengo minutuan. Ja. Hor ikusten da. Bueno, gaurko helburuan ne ustez izan bida berriatuaren errepaso bat egitea. Eta hortan gabitz, ez? Eta galdera bat, zerrenda hortan berriatua zenbagarren dago. Hori da, roioa, karo. Oinatik egin dugu, eta bigarren egin dugu, pues, lekitxotan darro artian, ez? Ondarrun parte da. Ja, bueno. Niego naiz begira, eta oinati eta berritxuk badako gauza komunian. Adibidez, kobazulotan, inguruko kobazulotan aztarna asko aurkitu diala. Hor dago bat. Ondarrunko basulek ez Hor da. dago artian bat, ez? Ondarrunko basulek ez da. Berritxun izango da. Berritxu esan dut, ez? Ondarru esan dut. Berritxu eta... Hau ondarrotarra da. Berriatu eta oinati nartian, hori, komunian doz gauza asko. Eta bat da, kobazulotan aztarna ugari aurkitu diala. Eta gogora, etorri zaten burura, Aimarrek behin esan zula, zela zian, kobazulotan bizidan animaliak. Bai. Xagusarrak? Troglobioak. Troglobioak. Eta baita esan zeden, puskar bat bota ezkero, barkatu betiko botemia, puskar bat bota ezkero kobazulo baten aldagoela aguantau leku balian 1000 urte. Arantzadi joan arte. Konserba egiten dala. Ni 1000 urte neon esan, baina bai. Ez? Konserba egiten dala. Ez pado koronterik bai, konserba egiten dala leku balian, bai. Eta botu xandola hemen konserva fabrika asko dauen. Justeru zaina duela. Guazabitz, kontzeptua artikulu egin oso ondo, A ver, segiu. Aldala aprobetxau industria hori igual ingurutako, koazulotako gauzak kontserbatzeko. Buskarrak barne. Vale. Bueno, hemen dagoena dira 1300 inguru, zehazte, ez? Itxio, ja. Bai, 1100 edo, ez dakigu, hemen daz, udaletxiko batzu dazo, así que zuzenduko dabe, 1100. 1200 eta zikautxo bat. Bai. Hori bai? Ikabitziken erreferentzia asko udaletxeko Igual, beste publiko hemen anitza dugu eta igual beste batzu erreferentzia egitea ondoan goltzake, baina, a ber, personalki inokin sartu behik, ez? Hemen publiko oso anitza dela, imagine egin dut. Igarri gozueten zinua? Esku altzaute da bat emat hor, ala ez da? Ez. Hombre, a ber, hemen dago publikoan guri entzuten jentia, baina ni baki jentiak guri ez gaitula entzuten bestela. Osea, hemengo publikoan zati handi batek ez gaitu entzuten, incluso igual jente bateri gustau etxako egin berandu egin. Ja, osea, gaur eta gero ja nire palo, ez da bentzungo, Ez gaude preparauta. Gero, irakurri dut, jagoa arrasate bengoa dala. Nik hori behitu dut. Bai. Wikipedia kopiatu dio udalari, idatzi da kana bere buruari buruz, definitzeko. Ja. Eta hori gertzen dira berretuar ospetsuak. Esan behar da, ez dela zuen indargunea. Ez. Nire ustez. Zer gaitxik ez ba? Azteko dena gizonak. Bueno, klasikoa da, baina... Ministrak ez tozu zan ondia. Osa, hor dago Juan Mugartegi, puto amoa, denak ezagutzen duzuena. Bai. Bertxolaria. Oso ona. Dago Jon Azpizaiaga, hori bertxolaria ere, denak hilda, Jose Mari Arregilaka, beste bertxolaria. Mikel Angel Lertxundi, eskultorea. Zure herrian ez dauka horrek, ez zer eskulturaren bate do? Lertxundik? Ez, zarautzen bai, Zumaian ez dauka izer. Lertxundi bat? Bai. Hori Baldor Barana, gehien jota, Olatu gata, ez dakit nungo olatu gata. Olatu artifizialak eta indituna? Ez, eskultura bat da, zarautzen edo. Ez dakit nungo olatua, malekoiko olatua edo hori ez da, Zumaian ez da olakorik. Hori ez dakat. Baina, bueno, ikusten da hor sarrak bertsolariak eta gero ja olatu berria agertzen dira zestako punta, osea, zesta puntako jokalari lepo, inork ezagutzen ez genuna, ez dakizu nola ezagutzen zesta puntan. Bai. Osea, bakizu gauza hori iten dena hor. Ez que zesta punta Bizkaixan gehiago iruaten da, ez? Giputxin gutxi. Zumaian bai? Bale. Batzu bai. Gauza bat, parentesi bat aldo din. Oin zu komentatu zunan arira. Ni behin bakarri nago onda berriatuako etxe baten egon nintzen, ez? Berritxu. Berritxu. Itxatxirik gabe.
mesedes berritxu. Ze pasatzen da berriatu ekin, a ber? Zizebez, baina, kanpotarrak emotezu. Ez da berritxu ez dago haitxatxia. Kanpotarra emotezu, esaten. Bertako ikusten da, berritxu. Ze berriatua, ez da ondo beltzen. Eta berritxu, Gipuzkoan ez dut zuen, berba asko etxen da bena. Txapozuak. Iba, ni behin etorri nintzen, berriatura, eta hor etxe baten egon nintzen, eta ni atentzioa egin ustan gauza batek asko. Eta da, hemen egon nintzen familia batekin, ez? Eta familia hortan bertako amama eta bestia, eta behinta berriz aipatzen nuen Giputxi kontzeptua, oso presente duen Giputxi kontzeptua, ez? Eta guk adibidez, ni bizin ezen lekuan, ez dago kontzepturik Bizkairako, ez dago kontzepturiko... Ez que zu eza bizi mugan. Zo, izango zan, ze gaire inguruen zan hori. Ez, da, denpoana aipatu jenzen, denpoana esan jenzen, bai, Giputxi ez dakize, Giputxi ez dakize, eta hor oso presente duen, ez? Eta guk ez dago hain presente leku hau, ez dakit. Nola, a bera, Ne, atentzioa egin ostan oso presente duela Giputxitasuna. Irain bezala. Bai, pitxima bai igual. Pitxin bat, baina bai. Gukola ala nebetzen genuen. Diferentzialtasun bat, o alteridade bat, o bestetasun bat, o gu ez garen beste bat, o... Hori Gipuzkoan be badago, ez? Bizkaiakiko horrek dira oso pijuak, erdaldunak... Bizkaitarra pijuak? Ez, bai, pitxima bai. Donostiko batek, esan dugu? Imagina. Ni donostikoa? Ez, baina, Zan egon. Ostras, baina Bilbo fuertia da. Bueno, ya, claro, hartzen bazu... Bizkaian beti onda txikiklin, diru, txintxin, bai. Publikoan jentia nervioso garren dabil. Oñatiko batek esan dau txikiklin, marenen hitzak. Gero gure kontra, esan leke Gipuzkoaren kontra, ETB dela oso Gipuzkoa zentrista gauza askotan. Guazen ban. Gehien bat, ETB bat. Euskara batua be oso Gipuzkoa zentrista da. Hor dugu beste kontzeptu bat, dala Euskal Herria da kontzeptu bat, eta beste bat Euskal Erdia. Eta Euskal Erdia zer da? Galdera bat, Gipuzkoa. Ze etxik ez tozu ulertzen Giputxek beste Euskal Kixek? Ze? Asi zarete esaten, Euskara batua, Gipuzkoa zentrista, ez dakiz zer. Zergatik ez tozu ulertzen beste Euskal Kirik? Zuok, Giputxok. Igual horregatik, ez? Bizkaieraz etxen dago oñate. Isa Gipuzkoarra. Ez zuen Bizkaia zeitea, zer? Kabroiak? Ez que oñati dako mendebaldeko izkera. Eta hori komento geben, oñati Gipuzkoan sartu zala. Eman historia. Oñati dago Gipuzkoa araba eta hau, berritxuri buruzko programa da ez oñatiko, baina, bueno, beti bukatzen dugu oñati zizketan, berdin da non gauden. Oñati dago araba, Gipuzkoa eta Bizkaia artean. Eta alezan sartu, esan konderri bat. Osa, Gipuzkoa eta eratuta duzen, eta oñati esan oñati, konderri bat. Eta esan zuten, sartu Gipuzkoan, sartu Bizkaian, eta arabako, sartu araban. Eta azkenean Gipuzkoarreko komentzitu zuten sartzeko Gipuzkoan udana egitearen truke, bidea egitearen truke. Bate matek eskatu egin banala, oñati Gipuzkoan sartza edo lan esan ditzuen, etorri geuana... Bai, eta bizkaitarra, oñatin hori txikiklin be onda... Eta zen muga dauko oñatik beste hiru bi eskualdeekin, osea, ez da izan ditzen daina. Hor, erlazio historiko batzu dauz. Uste dut, garai baten oñati izan zala Araban parte, baina onjala mende asko, gero konderria esan eta orduan independentia esan, eta 1855 Gipuzkoan sartu zen. Eta oin dauzen Araban topaudian, Gasteizen topaudian aspaldiko Euskal Arabako dialektuan antzekotasun geixen, oñatiera... Benetan, Zehazte? Eta aramaixo ze? Berdin da nora guazen, baina beti bukatzen dugu oñati zizurretan. Bale, venga, tema saltatuko. Galdera igual da, baina berriatua zen mugadako. Beste eskualdiekin. Edo ez dako. Bai, Gipuzku. Bizkaixega da Gipuzkoaz muga egiten dugu. Zerrikin? Mutreku. Ondarru, Markine. Ondarru, Mutreku, Markine, Bizkaixegi. Beste herri batzukin bai. Osondo, geografikoki kokatuta gode, ez? Bueno, nire nintzen jende espetxoakin. Bai. Ez que, a ber, ni eno kokatuta programan. Parentesi baten barruan gauz, o ez gauz? Beti. Zer izan zure parentesia? Ez da gehi, enez agorden. Ireki dut parentesia eta ja naztu inaiz. Bale, jarraitu, a ber, zure lista horrekin. Parentesia da etaren osteko guztia. Adostu genuen horrekoan.
Total, zentapustista. Bertsolariak, eta gero dago, Jago Arrasate. Jago Arrasaten... World rekorra bai, badauka batek. Así que etxerako lanak duzkazue. Ba hori ez dago udaleko duenean. Garatu hori pixkat. Munduko rekorra ez, Guinness errekorra edo. Bueno, baina ez da puntista. Liburuan badago, así que etxerako lanak. Ez da puntista, no pasa ahí. Baina zerren errekorra, esan duzu? Zesta punta? Kirolik askarrena. Zesta punta. Da zesta puntan, kirol askarren horretan, askarren botabana pelota, da amengoa. Baita be, kontzejala. Hola. Eta ze ardura eman diote? Hain askarra izategatik? Hori, baltzak. Ipaioetako baltzak, pelota jaurtzen bera honena. Jasotzen, pelota. Horiek ospetsuak. Nik gero lantokian galdetu nuen, eta berritxun zein ezagutu duzu, Eta ze erantzun zuen jendiak? Ze erantzun zuen jendiak? Gaur egun galdetzen dago berritxutik, zein ezagutzen zu. Eta herrimatzen du borroka armatuarekin. Ma, hoxe ba? Zeleta konkiz, karo, ez dago besteik. Antza hemen gomen da. Nik enekin zintzan, gero bitu dut, hola. Guapoa da, tipo, Espeleta, ozela da. Espeleta, ez da. Espeleta? Piperrak edarrak. Zeleta. Zeleta. Zagun omen da. ETV-koak eta etorri dira honea galdetzen, ez zuzuk zeleta, ez da hola, ikusi bide bat, hola. Eta denak alde, klaro, esan gote herrikoek, ez da, ikertuko... Kontu ze familia hemen da. Bueno, herriko ospetsua da, ez? O ez? Herrian bai. Alegia, bueno... Inor ez da profeta bere herrian. Hori esan dute. Hori gisa da. Ez? Baina bai zeleta. Oñatiri buruz berri oina. Aurreko dizinuan lau oñatiar egon zian, konkizen lau, eta bat bez da famosua oñatin. Ez dira ospetsu. Zergatik. Hori iztia profeta bere herrian. Ja. Eta oñatik kanpo bai? Bai. Nik, aitortu bidot, berritxu entzuten dutenean, edorte esaten lehenengo gauzia dela, berritxu lorua ezagutzen duzua. Zer da hori? Gure Marenek hitz egin nahi du. A ber, zuek ez duzu entzun. Vale. Berritxu loru, Facebooken da, berritxu deitzen da loro bat. Eta, persona bat modun da. Ez? Bai. Izan? Bai, ikin dago, berba. Aixi bada, ui, que miento! Itxen da bolan, Eta donostikoa da, ordan euskaraz behitzadak igual, txakur bat ikusten daukaren da. Txakurra! Bai, dana. Bai. Que frío! Agur, senyor, agur. Bueno, hartu. Berritxu noseiaz, YouTubeen dago. Bueno, gomendio bat. Facebooken be bai, tio, Marenek. Maren, Karkaxi taldeko Maren. Karkaxi da. Zeleta familiako talde bardin indaz. Bai. Hemen be, endogamia rollua eramaten da, bez? A ber, eske oñatin aldin herri txikixea da. Ja, 1200 esan duzu. Bueno, zue junza, ez beste herri batera odola garbitzea, ez? Eske ni kanpoko una. Bueno. Eskertuko da, zure karpen arduan herrian. Zuek badakizue zer dan Karkaxi? Ez. A ber, zeinek egingo dau? Bolondrez bat, mesedez? Gure Maren agertokira. Nik txartu itxio, eta hemen beste zinegotzi batek itxeta goto. Eta hori da, herriko gaitasun bat? Nahiko txartin dau. Jarri testu inguru, pizkat, hori zen momentutan? Egako azterketan, honen ez dakiz landan, kukurruku edo, kokoriko edo. Hori. Karkaxi berez da kukurrukoa? Edo kokoriko, edo, ez dakit, nik aspaldia probenoan ega, hon ez dakiz landan. Euskaraz da kukurruku, ez? Kikiriki da gazteleraz, ez? Baina kokoriko, egako azterketan, ez da? Zelan da hori. Kukurruku egako azterketan. Kokorikoko... Igual, ona etorri bizazu. Igual hartu azintu bat eta etorri. Venga, relebo ingu. Aupa, Maren. Eta izena jarri diozue, Japo.
Karkasa. Etorri hona eta gola mikrofona. Karkasi. Maian bentsat, japo botatzen. Nire amak egako idazketa frogan, idazlan hain behar dan frogan bigarrenean, jarri zioten uda gai bezala. Eta beak Gipuzko profunduan uda beretako da ura. Eta zizan berbetan ibaiak, itxasua, eta, zero bat jarri zioten. Uda. Utane. Zergatik esan... Claro, zeleta zare ginen. Men konkizer. Zer. Den ondo. Zai hontan, crossfiteroa dazkau jo puntuan, eta crossfitetik basada pasatzen, konkizera ez doaz. Ez. Crossfitez. Danako balixo dago. Ez da, bai. Familixaku da, pentsetot. Bueno, zene... Danako balixo da bela. Osa, hoxe kapazioi dauke. Ez berak, Odolindaroi eurek, bai. Ja. Baina, pertsona normala da. Izan nahi dut crossfiteru ez da. Ez, bueno... Normala. Ja. De a pie. Ikusten dela herrian konkisa ere bai, ez? Nik ez... Ez. Inkesta indezak igual, bai, ez dakit. A ber, ikusten dala ez. Amen zenbatek. Ez, sinopez. Batek bai. Zukalarixek bai. Hori esan egiten da, baina gero denek ikusten duzu etxean, Ez, kaltzatzen duen eskua lehenengoa, karo. Gaztetxean ez dakit, baina... Bueno. Eta zer egina? Berandu egi programan. Gauzat esan nuen, eta galdetu ezin da ezaguna berritzen. Zeleta, bale, gondo. Eta beste batek esan zuen. Zu joaten zaretenean, aurrena behiratu behar duzuena da, ia atzeko aterik baldakan itzengo duzuen lekuan. Jo, ez ba. Eta antza, lankide batek ez dut esango zea, baina leitzarra da eta musika talde badaka eta altua eta jatorra da. Garai prepandemikoan, ez dut, kontzertu bat ematera joan etorri zan honea, eta gero geratu ziren parrandan. Eta antza, karo, dena mutila dira taldean. Eta gero momenturen batean, pues, antza, batzu izitzaien oso ondo iruditu forasteroak herrira etortzea, aberia hemengo emakumeak lapurtzera dute zituzten. Eta taberna batean zeuden, eta esan zion kontzertu antolatu zuen bat. Barkatu horrela esatea, baina kanpoan daude berritxuko gizon batzuk gaztiak. Zuen zain, gauza batzuk azaldu nahi dizkizuela ukabilekin. Eta atzeko atetik, atea zian tabernatik. Ez da, hemen tabernek ez da atzeko ati deukenik, así que pentsetot orduan berritxuta berriz nazteuko bela, Orduan lehiotik. Ez? Nik pentsetot berritxuta berriz asko naztetetxue da, igual berriz izango da hori. Ez. Oso ondo loitzen da, porque inoiz ez diote... Amengo jenti espadolaku. Aspaldi, onoiz? Lau urte, Bos urte, así que hemen proportzioz baten bat egon behar dumen. Oiazkoana, hori za? Neka, bendio. A ber, zet alde, nik ez dut ulertu zein zan hori tipu hori. Ez dakit zin da nola jarkoreta... Ez dakit ez diot kasurik egin hortan. Baina, jotzen du, benetan egia da. Leitzako taldea. Bai, utzi dute. Baina berritxun... Izan like. Menamen Gizon batek egin dauber ba. Bai. Eta ya guapo dia. Zeu izen zinen. Vale. Jo zer. Bateria. Kontzertu, vale. Ja, aldia gauza geixo jo, ez? Adibidez adarra, ez? Bueno, adarra nien egin hori pentsaia. Zer segintzen betzen. La rúa, ez? Abera kartela hor dagoen. Etxean kabrea horregatik. Bengo neskaikin ligaikiatik. Ez gainera... Gaina ez zuten ligatu. Ez zuten ikutu. Osea, simplemente guapua zian, eta herriko jendeat pikau inzan. Bat bai, nire lankidea bai, munduko politena. Oi, bala. Baina, bueno. Beraz, lasai hartu. Gu ez gatoz... Gu, a ver... Ez, lasai zuk hartu, ez zara inguapoa. Bestelare...
Bai, igual gure fuertiena ez da hori. Gaina, nahi dut komentau, Aimarren Lukan arira gauza bat, dala enigma historiko bat... Klasikoa, ja, Bai, enigma historiko bat resolbiten lagundu dozkula. Eta dala Karl Marx etzala faten barberuana. Aimarrek utzi dago bere bizarra al natural azten, moztu gabe ez ezer, eta dako Karl Marxen bizar berdina. Iguala. Baina kanabarik. Baina kanabarik hori da. Bueno, kana gutxikin. Bai, baina berdina. Vale, hori zan. Bueno, datu historiko bat. Vale, datu historiko, vale. Gero jarriko gure argazki bat portadan eta jendeak ikusi deixen. Ez du jarriko? Jarringu? Ezin da kontau, ez? Zer? Ez. Ez nik aparentesi bagurotireki. Parentesi bat. Gero gogoratu zarratzen, Bale. I hemen inguruan Nazionala Sozialistak etzian egon bere garaixan Bigarren Gerra Mundiala galdu eginean hemen inguruan etzian etorri? Nazixak inguru ontara. Zuk, bagitzu ez zeu horren inguruan? Frontea onzan hemen. A ber, garatu. Ez baina nabil gerra zebilan inguruan, nabil nazixan inguruan. Bai, markinen bizizin. Handa beste hori demokrazian aldeko bat eta arek ondo daki markinen ozio dio. Bai, gaur egun eskola publiko, gaur egun edo lehena edo, eskola publikoan irakaslik egote zinetxin, antxi bizizin batzuk, ez? Nazi batzuk? Bala. Ex-nazi, oza, lehen nazi nazi segin. Zendatu zitzaien. Bai, gerra eta gero ez, jente aberatza bakarrik. A ber, torri, gure lagun badaue, bai. Bueno, hor publikotik esan dabe, kargu designata. Kargudunek. Nazi kargudunek. Bueno, nazi hoi. Hoi? Ez edo zein. Nazi, en plan, langile klasekoa nazien alde gonzana. Ez. Baizik eta... Goebbels eta olako estiloko. Goi karguak. Bale, bai. Ja hemen zeuden ja ez ziren nazi egia. Ja nazi hoiak ziren, o ze ziren ja. Lagata, albo batera utzita, bai. Bai, hori gertatzen da naziekin. Nik aldera badakot, Ispaster izena horti dator, en plan, Ispaster izena. Inguru honitxan Ispaster izen, oza, Euskalduna ez da ematen. Ja, nazixa da, ez? Ipistar, esaten da, eurentzako ipistar. Ipista. Ispaster esatea da berriatu esatea moan. Gentia ez insultau. Edo ea eta ie eurek esaten da, Bai. Ie, oinate, bai. Oinati berriro. Entzun da dako Frida Kahlo, etortzen zala iera. Hori egisa da, bakizu zerbait. Osa, barkatu, Gipuzkoa zentrismotik nabil jotzen Bizkaia dana esagutuko bazenute bezala, baina iera etortzen zala Frida Kahlo, bai. Zerta? Bastak uda pasaitera. Poesiak idaztera igual, zan poesia egunak eta ditzen di. Poesia, pintxo bitxe banda. Bai, baina hien poesia egunak egiten. Bai, egisa. Artistak danetarik egiten dabe, ez? Frida Kahlo zein egin zen rollo eta Troskikin, hau komento goen? Bai, guri komento goen. Errepikatzen gara, ja. Ja, errepikatzen gabitz orduan. Troski gabe etorriko zen. Troski gabe etorriko zen. Troski gabe, bere gizonakin nakaso. Hemen Troski igualetzen etorri, baina gelditu da Troski izena, txakurren izena asko Troski dira. Bai. Eta... Egixe da, Frida Kahlo honeaz, kantantiaz liete zela, ez da? Txabela Vargas. Zakio, pelikulan agertzen da, bintzat. Pelikuli beba da, nobeda dizalakun da. Hasieran pentsagot hori zianeko kantantia juze etzen. Nola zan hori? Hori nola zan? A ber, zer dati ba? Garatu, zianeko zein da? Zian, zer? Ez dakit, nik hemen ez dakit asko esianen inguru. Hemen bada jente bat doktoretz eta inde daukena eta igual gehitxua dakizena. Bidealuz da, zegoen, ja. Ez dakit, zeuk zabalduzun meloie. Ja, hori Aimar... Errexena meloia zabaltzea, eta gero mikrofonua beste bateri pasaikia. Guk esan dugu hori ez esateko, lakoik. Eziakeko abezlaritako bat, zure abizenarekin ahoskide, zan, ez? Hori batzi genuen. Nola zan? Zela? Nola zan, tipa? Nera bizenakin? Bai. Uri bezalgo? Eta bestea? Urzelai? Ez. Armentia? Hidalgo? Ez, tipa. Hidalgo da? Zurine Hidalgo. Hostia, ni perlatu nintzen. Zurine Uri bezalgo. A ver, ona informauta torri bia. Hemen ez da gotzu informazio hori, hostia. Joan denetik Ibizara, feminismoen errapetatik bizitzera ez dakit. Hor dago.
Ez que hau meloia zabaldu leke, edo ez? Ez, itxin bida. Itxin behar da, bale. Ja, itxin. Bale. Dekretuz. Bukatu da parentesia. Izteko bakarrik. Esan leke zurin jai dago pizkat pikatu izala feminismoarekin, abstraktuki, ez konkretuki. Bai, Eta orain feminista dala, ez? Bai. Bueno, parentesia itxin. Bai. Ze argumentu dago hori defendituko zure tesi hori? Esan dau, orain bizela feminismotik ibizan. Bai. Eta lehen etzun euki tirabiran bat. Bai? Bale. Konta hu, A ber, zeakitzu, zuzeo zeakitzu. Hombre, dakila. Izar, onartu. Zuk zabaldu dozu parentesia. Bale, itxingu parentesia. Bale, hori da. Baina, patxo bat gure Ainarari. Bueno, eta nazi eta sari garela, osa barkatu du sozialistez, gaztetxas, M o PM? Izebez, ez da? Gaztiak. Ez? Gaztiak. Haure esatetzen eta esatetzen, nik ez zai? Ze bato, bestio, zer ba. Ez do, onaino ez da heldu. Ez da heldu ondino. Ez da heldu. Ez da heldu? Ez da modi. Gerrarik ez da ondino. Osa, ondarrura heldu da, salto egin du lekitxoa, eta hemen, salbu zehazte. Pikaute da zorrek alkarraz. Bat heltzen bada bestia harin heltzen da bestera. A ber, hemen pasatzen da bai gitxiga. Orduan, gitxi hori separeten bada, bitxen zatitzen bada, ja, zeina zen bizu berba, zeina, ez? Hobeto zu edano bata. Bueno, hortan datza, bai, ez? Bai, baina, bueno, Betez gutxi garenez, pues ya. Bakuk ez dugu bihar hori. Eta ondo, osea, gustora. Ondo, ez? Kontainerra herrikoia da. Ze gusten zaizue komunitatea kohesionatuta izatea? Asko. Asko partzaidetza, bultzatzea... Bai. Gure berandu pixkat horrelakoa gara, ez? Kohesioa lehenengo, eta gero ja bakoitzaren lerroak, ez? Bakoitzaren hildoak. Eta a ber, zintzu dira bakoitzaren hildoak, a ber, esan? Banaka. Zuk esan zeben bildu botau zebela. A ber, ez gaurrekin hasiko. Zuk PNV, bai? Nahi baduzu, esango dugu zu zeinen boto. A ber, zuk ez dago zu konfesauta zure boto emaietza abaniko guztia. Bai. Guztia? Gauza gutxi kontatu dute berandu egin esan ditudanen inguruan, edo esan ditugunen inguruan. Eta zuk esan dagoa bai kontatu dute. Ja, nik zer esan dut. Bildu boskatu zen. Hori. Eta horretik? Hori espaldi. Nik barkatu eta barkamera eskatu neben. Hori da, lapa bat bezala pegauta geratuko zaizuna bizitza guztin. Ja, hori, aitortu neben, eta barkamera eskatu neben, azarren nengoen ezkerra bertzalearekin, eta euskatu nuen herriko hauteskundetan PNV. Bum! Barkatu. Eta oina, dizkidetu zara ezkerra bertzalearekin? Bai, jazta. Guztiz? Gauza pertsonala, zen ez politikoa eta nukan 18 urtein barri. Claro. Gero, zen, 21 urtekin adin, estatu batuetan 21 urtekin zara adin handikoa, ez? Begira, igual hemen jarri beharko genuke. Bale, orduan erreferentzia mon estatu batuak izan da, baina heldutu izinen, ez? Estatu batu horren bezala. Kama, sortu urteki izan zen, rebelde eta hola, eta zen, ikusi zen una arrantzaren arpegia, eta zen, hau. Orain, postmodernismo honetan esaten dute, punkixa izatea dela pareja eukitzia, ez egizu? Plan, danak hilea ikendia momentu honetan, bai, lo punki, punki izatea dela pareja eukitzia. Gauza amoroso. Orduan, igual nire amazazpi urte komentarian, punkixa zen... Orduan gaur egun maitasun erromantikoan alde hilea da kontrakulturan bete-betian egotia, lehenko lerroan, ez? Zu bastante erromantikoa za, zentzu hortan? Bai. Punkixa za, orduan, kontrakultura. Nire Akilesen zela da, taloia da, igual. Nola dago, heteropatriarkatua, no? A tope. Bai. Osa, bikotea, hipoteka... Asuntu fuerte. Furgoneta, lepo. Bai. Txakurra, furgoneta, eskontza, umeak. Bueno, eskontziana ez da oso modan berritxun, espaldixun, baina beste dana, bai. Beste dana... Bai, ez? Osa... Bai. Osa, topagunera furgonetakin? Topagunera... Azkenengo pentsatu dugu heldu nintzen, gaztipe bai, oin juten di. Horrepe bai, baina furgoneta barik kanpinin. Ondo, azken iraultzaiak. Oinatin, ondikan, eskontza, gero adarrak eta gero banaketak, bai.
Separazio. Parku guztia. Bizitzaren ziklo osua. Ja dago jende gehiago separatu jendana, ez dana separatzen baino. Ja datuak daude. Orduan, bakizu eskontzen bazara, aukera gehiago dituzula banantzeko, batera jarraitzeko, baina orduan paka, eskontzen zen momentutik pako osoa erosten duzu. Hau ideo nidatzita, baina gero... Jaio eta hiltza moduen orduan, ez? Jaio, eskondu, dibortziatu hil. Plan berri txarrak, baina... Baina berri txarrak. Benetan. Eta tartean padel edo crossfit. Zela imaginatzen zu etorkizuna? Umeak, triatloi eta dibortzioa. Hemen ziklismoa gehiago, bai. Hemen aitatxoek ziklismoa egiten dut. Ziklismoa. Praktikatzen dut. Eskapea. Eta korrika. Ez? Bueno, lehenengo umi karrita gero korrikan. Bai. Farlopa utzi bezain pronto, mendira korrika. Ez? Hori izaten da... Bai, domeketan. Justo, omen zaintza dagonean, esketatea behar dut, korriketan bai ala bai, ezta? Edo bizikletan, hori estilatzen da. Bai, gehien bat bizikleta da hemen. Claro. Oso fan. Hemen ere hasi dira bizikleta elektrikoak, txampiñoiak bezala, oinatin bezala. Elektriko kasko ez da. Bai. Oso zerrena gaina horrek. Bai. A ber, garatu pixkar. Ez hausula zarria. Flipau batzuk, zebez. Ikusten. Bai. Ekartzen da biziklete, da gero motorri modunan. 40 kilometro orduko, ato da, hostia. Hola, nizin da, bile. Bueno, hemen hau esaten dauena, berabe apunteten da modan dauena, Palazen bier bada, palaz, ziklista ba, bai. Osea, ezautu jendu zu justo. Padelekin ezautu, bai, vale. Zatik, bixo zareiako herri berdinekoak. Eta hemen padel nun hileike ba. Mutrikun padel... Padel da, bai. Errekan be bai. Nun? Errekan be bai padel. Estanda padel errekan. Hori be pauke berak, Atento. Baina padela nik genuen aipaituko hola hain zurrunki, Nik ezagutzu pertsona bat padel egiten dauena, nahi ondo jausten xat. Da, publiko gezan ingot. Joserra Landa, padel egiten dau, da seksologo bat. Joserra Landa, sartu interneten. Da, referentzietakoa da, simaz. Eta nola dakizu? Zaiten du pelotekin? Simaz, internet. Probatu duzu? Pogantzara? Ez. Bea, pertsonalki ez dut ezagutzen. Ezagutzen dut pertsonaia bezala. Pertsonaia buruz hitz egiten gabitzela. A ber, zu zehozea egotzu mituen inguruan, ez? Ez dukete zer. Baina esaten dabe, zehozein oso goratu daukezunin, ez? Gero ezautzezun momentu, normalien, kriston txasku erutezula. Da nik bilurren euken gaur horretxena. Zein zan ba, zure mitua, edo... Zeuek. Neure kotxeko launek zuen. Ze politxa. Berto Romero. Radixukoa botza eta direktoko botza. Igual adi. Bai, ez? Bai, flipau, ja. Tornerrona ere, bai. Ezako entzuten? Baina torner egoten da, ala. Hori ba. Esan horrei, eneritza izan volumen altzetako. Baina eneritz juten da zuekin. Punto, ez? Ez que eneritzei etzai asko gustatzen... a ber, hemen publikoan parte bateri etzaion gustatzen bezala beranduegi, beranduegi barruko parte bateri etzaio gustatzen beranduegi. Orduan, a ber, normala, ulergarria da. Etxoz, igual, enteratzen bada etxotik, berari buruz izketan ari garela, igual azarrotengo da. Azarratu ez, baina edita guingo da. Baina beti gongo da esperantza, ez da gure entzungo programa gu. Egisa, bale. Bere izango da bakarra entzuten duna osorik. Ia ziur. Pues hoiz, hori da berritxu ninguran izan bar genuna, ez? Bale. Bestak, Ya está. Nik ero bukatu da. Beste mierda batzuk baina hemen ez dakit pegatzen du. Hobeto da... Aia darra jo, edo... Behin egongo gara hemen, así que... Aurrera pixkat. Kebinen naiz altxatu eta jendea orduri jarri. Bai, baina enoa praktikan jartzea. Ez? Ez que oso violentu da. Bitu jentien aurpegiak. Zu behitu atea ze txikia den, denak aterako balira kanpora, ez lieke denbora emango,
Eta sukaldaria hor dago, be arduratuko da inor ez irtetzea, ez? Eta gainera, ez da atzeko aterik. Hemen. Ez da, zure leitzako laguna modun, hemen ez da, ez bentana ikatzin ez aterik. Bai. Bueno, eta da, ondo orduan. Hola, ziko gara, taberna mezela. Ja. Nik proposamen txiki bat nukan urtaroen arira. Estilo da, kasu, Kevin. Urtaroen arira nukan proposamen txiki bat. Eskasa, baina aberri zerri utzi zuen. Osa, izatea udaberri, uda, negu berri eta negua. Nola, bez? Zer rollo hippie? Udazkena negu berri. Negu berri, negua, udaberri, uda, hola, zeklo hori. Esaten da? Bai? Negu berri? Egu berria. Egu berri. Hori ere katoliko izango da, ez? Ez? Bai, bueno. Egun berriak eta ez dakiz, ez? Lapurtutakoak. Bai. Hori igual paganua da, kontuz, Claro, lapurtutakoak. Bai, gota batetik aurreia da, handiketan, olez egiteko aroa hor da. Olez aroa, olentzero, horti dator, ez? Horre ikatzan kontu horrekin erlazionatu da, ikatza zer da azkenean? Ikatza da egurreti dator, egurren nundi dator, eguzkien energiati dator. Orduan... Ez da entzuten publikoak zesan dauen, bueno, bat emate traduzi... Gure esplikazio hitzela eman dago, Baina negu berri zeitxipa, negu tristioa da. Ez, baina hori igual, uda berri uda dalako, eta ero, joizan beharrean, udari protagonismo pixkak endu eta neguak irabazi deixen. Ni ez na, dos. Ez. Kantantxune txide dukezu. Hor dago. A ber, klima ez dugu aipatu. Hemen ze klima, ze kostaldetik gertu, baina ez da itxasua. A ber, lehen esan duzu itxasua badauela. Bueno, herri multzoan ez da itxasua gertu. Orduan, neguak, gogorrak, perlak... Negu gogorra, bai. Beti, neguak gogorra herri puta hontan. Bai. Kontainer baten gaude, baina eziko gailu baten. Eguraldi azizketan azteko... Y por cierto, kontainer honen izena, zela da, kontainer honen izena? Satorzulo. Zer dela eta? Ba hori be igual arek doktorik hobeto esplikauko dau, sortu zaren amentxe bilen. Ez da kortan. Ez? Inor ez da kortan. Izen asko eguesan, hor papel baten idatitxe izen asko eguesan amaika izen edo. Gaztetxiantzako, arrazak hortena. Baina, bastak izen jizan satorzulo. Zer kanpune... Trainera bat da pintxoetea gaina. Nerritxun ez da potin bat be, baina trainera bat da, bai, ordu. Ba izena ez da. Inorrak ordetzen da. Zagutzen duzu satorraren ipuina? Hola, sator bat irteten dela bere satorzulotik eta irteen alaskuan jatzen zaio kakamokor bat buruan. Bai, eskola publikoko ipuinak. Orduan, moskea huiken da, zarratu hiken da, zena, ostras, zeinekin jaukakan ere zuluan, ez, nire sator zuluan. Eta juten da animali, en plan txori batena, da, zukin jozta zukaka etxian, da, ez, da, a ber, demostrau, eta kaka iken xau, eta bale, ez da, iguala, eta hola. Eta azkenian, ez autopaiken zeinekin jauen, eta euli bateri eskatzen dio, gomendio, laguntzeko. Eta euliak iken da, daztatu kaka, eta txakur bat izan da. Orduan esaten da, troski izan da. Ostra, ondo borobildu ez, Orduan zu igarten da eskola publikokoa, zela? Bai. Euskal eskola publikokoa. Euskal, bale. Hemen ez da espainol eskola publikoa, ez? Afari gabe atuko gara. Zer da gomen? Bakarra, ez? Zuia galdituz afari gabe. Derrigorrezko eskola, hemen. Umedana joten di, derrigorrin, ez dakiz egin. Espetxea. Baina, publikoa. Oso. Bai. Batzuk ondarru erutetxu ikastola, baina ez du... Hori izan rolloa. Gurean ere autodeportatuak ere badaude. Hezkuntzaren kalitatearen izenak. Azalaren kolorearen izenean. Hori ere...
egon badago. Zuk eskolen inguruan bastante praktika dakotzu, ez? Ez bakarrik eskola batetik pasatu zinelako. Ni pozik nago astelenean umea joan dielako eskolara. Eta horrarte nire irakurketa hezkuntza sisteman inguruan. Ja. A ber, nik asko hausnartu izan dut zure rolan inguruan, ez? Aitatxo rola, ez da erresa izan behar. Jente asko pentsatzu erresa ala, euki horretik. Nire gomendioa, lehengo beti hasi arrain batetik, arraina erosi, arraina eligatu, gero dordoka bat, gero hamsterra, gero katua, ze katu da bitzeguran bolara, gero txakurra, gero igual bikote bat, zari bikote roletan askotan gertatzen da seme amatxo roi hori, nahi gertu dizten. Eta gero ja, dana ondo joaten bada, ja euki, ugaldu. Zuk zer rol hartu zenuen, semearena edo amatxorena? Seme. Zure ustez, prozesu hori igarota ero, hamsterra, arraina, no seke, txakurra, badago baten bat aurrera ingo zuna, ondio, nire kumbia, oin. Bai, edo ja ez ikusiko zuen, igual ez. Ez izaten dute ume dukitzeko ez ala gomendagarria, baina dala espentsatzia. Bi aldiz pentsatu gabe, ala, pun neuki. Hori oso gomendio hona da. Danerako. Bai, Juan Txara Kamaren kanta baten dioten bezala, orain nola zan? Bikote aldatzen dutela, ez. Ama aldatzen dutela, baina 100 pertsonaren aurrean eskontzen direnean. Alega, kendu ama, eta orduan ja, fitxatzen duzu neska bat, amak egiten duen berdina, egin dezan, baina, bueno, rollo guaian, festa batean. Olortzen? Osa, eskontza, Bai, eskontza, nesta elizatik izan. Bai, beste neska bat hartu zule, ama papela itxiko, ez? Hori ba. Aldatu rolak, rollo guai, parranda, venga, pim pam pum, baina gero ondoren datorrena. Hau beti da, hola, non ebisek sekulo ez dutzu ulertzen. Ez que, bai, hori ala izan. Oñati arradibe, bai. Giputxek baina bizkaitxarra izan dena, pentsago. Bai, kodigo diferentia dako. Nik oinala gutxi entzun nuen, zuk eskontza esan duzu, ez? Bai. Ez dut ulertu esan duzu, baina nik eskontza ulertu dut. Eta eskontzatan, bueno, parentesi bada igual, bale, bai, parentesi bada. Eta eskontzatan gertatzen da, eta horrekon esan ostan batematek, eta gertatu izan da, jentia ligailera faten dela eskontzatara, ez? Mercadona, bezala. Eta igual, bikoti dakon jentia taula. Eta igual, gertatu izan da, igual, autobusera igo, eta igual, batematen bikotia, ez eskesta igo, zati geratu da beste batekin. Bikotea dakan jendia da irukote. Wow. Pentsau. Hori, monogamia mitoa... Zu pertsona bat bazara eta bikote bat daukazu, irukote. Hori ba? Uf, honek iputxek, uf. Amen. Eskerraldeko humorea. Osea, zure burua eta bikotea, ez? Hori ba? Orduan lau, zeda, zu, bera... Zu eta beste bi, hiru. Zu eta beste bi, hiru. Osea, darrak. Berritxuko euskal eskola publikoa, mintzat. Bai. Zalpena. Gertatzen dena da, gure oinati harre eskaldun jatorra erderaz pentsatzen ari zela, eta esan du, tengo pareja, eta esan du, bikote dakat. Eta orduan hiru. Pitxin. Gogorra, iman. Baina, bueno, hori izan gaia, Bukau. Ja, parentesia bukatu da, jazta. Vale. Nik bikotea daukat, karo, bai, batean. Euskaldun berriak euskaltzen diaren monstrua bendik hemen inguruan dakau eta etortzen zaku batzutan. Bakizu. Eta hola kontuak, pues ez dakit, zein ez dago. Politika zitzein, alako albistetan. Ni tema gugotekarri, tema importante bat. Eta da, zela gentiak entzuten dauen kantuak eta kantu horren interpretazioa letrana oso diferentia aldan izan. Eta nik ekarri hemen 3 adibide. Hori saldu jorra, Bai, baina 3 adibide honek ez. Berritxunez. Bueno, behin jorratu goen zure aitan kasua. Bai. Eta nik konfesa biot aurreko ostuialian. Txoin aitan kasua, jende ez da gogoratuko. Bai, gu bai. Bai, daika da Felix biain. Eta berak uste dau lautegiatuko Felix bihar berriz, dala Felix biain. Baina, serio, pentsa egin du. Bueno, ni aurreko ostuialo larun baten ez akordaien, baina honetzen kontzertu baten, horren berzinua joen, Felix, eta zure aiteuen hor.
kontzertotan. Eta fijau nintzen, zure horien aurpegixan. Hori kantaien. Negarrez. Ez zure horien normal, hola. Eso en reacción hau. Bai, eso en reacción hau, ez dakit. Bai? Hombre, distantzia batera nagoen ikusi gertutik, ez dakit. Beak uste dut beha dala. Ja, ez que nik hori espero nuen. A ver, zeta. Tipo, sin más, normal, ez dakit. Ostras. Bueno, beste adibide batzuk. Gazte bat droga ziltzen da, hori bakitzo kantu hori, ez? Aurrekoan batek esan ostan, beak ulertzen egoela, gazte bat drogas y demás. Gazte bat drogas y demás. Gero beste bat. Txo, gehiagi itxoiten du, ez? Oida bat. Eta beste batek ulertzen duen, txo, que te he dicho que no. Eta hau nire movida bazan, La Oreja de Van Goten kantu batek esan dau, Alberto esperando en el portal, ez? Nik hori ulertzen duen beti, Alberto esperando en el portal. Ni beti Alberto gonda hor presente, kantu hortan, eta de repente, ya, ez dago Alberto. Ni badaka beste bat. Barkatu, Kevin. Nik bermeotar bat dauket nik lagune. Eta berankoarriako bat da, sozialkolika, oso segidore número 1, beti sozialkolika, pultzeri, txupik, kamiseti. Topagune batera junzin, 25 urtea zedo, eta lehenengo filan, muerte, jota, kriston emozioie, katxi bateraten dagoela, mikrofoni pintxetza kantantik hauen, da zen dago, que, no, corre, acabará podrida. Eta berak hartu ban mikrofonu eta zeban, fresca, inunda la cocina. Konzertu eta erodana, barrez da, yo, zesanzu. Agua fresca inunda la cocina. Da berak, segi etxeban hoiz izaten da, lapentzetan. Da, kontau da, beran lagunana, baina guri bixoi paseteako. Ertzainak entzuten jute ginen Gasteiza Unibertsitatea. Eta ertzainak enkanta batek esaten dago. Ez tira de inoiz kalean bizi izan. Bakizu. Bai. Eta ez genuen ulertzen zesate bat. Eta esate genuen. Estibaliz kalean bizi izan. Segure eusoki estibaliz ditzen. Eta beste bat, bai? Zue goten zinen gitarran joten ez dakiz zein. Doctor Deseo edo ez dakiz zein. Una princesa se abandona, edo zer ondaria, kantau. Abrázame y no me digas nada, que esta tristeza no me abandona. Que esta tristeza no me abandona, que a una princesa... No se abandona, esate zendun. Nik ez zeuk esate zenun zarataka, una princesa! Esan zen, nik ulertu. Nei, berdin ez, baina antzerako zerbait gertatu zitzaidan, aurreko urtean Larrabetzu jaixetan egon nintzen, eta hor jortzen nuen talde batek kaleko urdangak. Eta ni noen oso motivatuta lehenengo filean a muerte, baina claro, ni kaleko urdangak ez ezagutzen ni de palo. Eta egon hain motivatuta, kantantia bajausan bera, pasa unos tan mikrofonua, eta nik egin ezer, eta hor, zeu zein nuen, eta ya está, hor gertatzen. Zu, hoi kontzertu baten? Bai. Kontrastaileko pikin bat, gentian rapeua. Bai. Bizirik? Bai, bueno, bai. Bai, Enaiz hartzen jente horrekin. Oiek ere, Mondragon kooperatibako eskualdekoak? Bai, ondo ezagutze jente hori eta bakizela tratau. Ja. Simplemente, pasibo egoten. Pikin bat aktibo jarten bazada, hor alda sortu sinergia positibo bat beste batekin, aldotzula eruan, eskala da, bakitzu, hor dau zientzia bat, konfliktologia. Eta konfliktologian arabera, konfliktuak eskala egiten daue. Segun zure jarreren arabera. Ni saiaketan ez ne jarrera apala egukiten, jente horrekin, bestela, ule asko dako inundik tiratu. Hori izan manun. Zuk izango zenun, gainerako guztiak beste hile ibakarrik. Bai. Totalmente, no? Konflikto bat, errexo bat eskalatia, deseskalatia baino ez. Errexo bat gora jutia. No se esaten du. Benetan, ja justu zer daki. Hombre, eskaladan eta gero beti ator deseskalada, ez? Igual beti ez? Ez que konfliktu ez betirako. Adibidez, Babiloniak egiten konfliktuak, ez? Ez dakiz zeinekin, ja gaur egun ez da existitzen, adibidez. Horre laguntzen du konfliktua matatzen, ez existitzea bi aldeak. Bai, hori da, bai. Bai, leheno berandu bi aldeak desagertu egin dira. Ja, onboldau. Ni beste bat nekan, nola zan, la pollaren, como alcalde de buen burgues, tu deber y tu. Como carne y hamburgues. Nire herriko prosa politiko baten ekarpena. Nik la pollakin besto... Vale.
Hau, ezagutu zuen Freed from Desire. Nire lagun batek kantegin dago. Hori jarri genuen azken berandu. Baina, lagun batek kantegin dago. Kriston bizarra, afeitaiteko biharra. Hor badu, lapoian beste kantu bat, carne pala picadora. Eta oinatiko batek, pentsaien nuen zela, carne pala picobola. Sin más. Bueno, eta Reis Against the Machineekin zenbat aldiz india, ez? Que se pique na tucha. Que me pica la tocha. Hori. Hori, telebistako noa akordek izai guazen banketa gero onzana, alkainekin eta bai. Horreik, destapo behin, izan honek, Amaia Montero gineben, hori justo lauteiatu un berzino bat, eta pronuntziazioa pixka... Amaia Montero jota do, Bai, bueno, eskapatu iken xakon pronuntziazioa eta entzuten mozu bere berzinoa, txurizaude eta malkoak esan beharrean, ematen da ozen duela txorizo eta malkoak. Txorizo eta malkoak. Txorizo eta malkoak, zure koloreak entzen dute. Kosar artea? Bai. Musika tartea? Bai, bi fitxaje berri, anai arrebak, horiztu esan, neba arrebak. Neba arrebak. Neba arrebak, bai. Etzenekien. Berandu etorri zara, baina ez berandu egi. Antza da, kaso be. Bueno, politikeoz ez dakit merezi duen eritzen, eske raro egiten zait. Zergatik ez? Bakardadian errezago delako eta hola, mategu ez? Ezi, diada izan da, Nico Williamsek ez duela Barça fitxau. Bueno, venga, garatu hori, ez dakit gula zein den Nico Williams. Muniain zu normala, Argentina joan dela. Zein da Muniain? Hortik hasiko gara. Batzutan hasten zait hortik hasiko gara. Oinarritik hasiko gara. Nafar bat Argentina joan dena esan den gu Euskaldunok ez dakiz zer. Osea, horrekin ja, muerte horrekin, ez? Oin gertatu da beste gauza bat, Euskaldun eta Estatu Batuaren artean, hor diaspora dago, ez? Euskal diaspora munduan barrena eta Estatu Batuaren artean diaspora dago, bai? Eta hor, Idahok baduka... Zein? Idahok. Eta aurten etorri dira Idako gentia, oinatira etorri dira konkretuki, atzenengo daiz etorri zidanean, eta... bai. Eta... Militarat. Entzun duzu? Eta? Nola? Entzun duzu inoiz? Eta, bai ez? Eta aztenengo etorri zidanean eta euen aktibo. Ez pasibo, aktibo. Ez zuten espero, etorri zidanean... Ez zuten espero eta aktibo gotea. Etorri zidanean Estatu Batuarrak, ez dakit, 70 laro eta gutxi... Zehazki ondala 50 urte. 50 albiste zen da hori. Eta hor, kabra zegoen aktibo. Kabra atarrak zian komando bat. Eta orduan... A ber, gaztetxe batean gaudela agian, oindale 50 urteko kontu bat, testu inguru pixkat. Eta, izan zen, ze izan zen eta, zela definituko du? Jende bat, hor, azerre, kriston movida, gonzan... Zegoena oso azarre, Espainiarekin eta Frantziarekin. Eta etorri zen Hemengo batzukin bebai, Zeinekin? Hemengo batzukin bebai. Eta etorri zen Estatu Batuarrak, sin más, ondo pasatzera, eta baina hor, eta zegoen susmoa, zetara zetozen Estatu Batuar horiek. Eta orduan, kabrataren kabra, gorena, orain dela gutxiltzenak, batek esan zion. Kabra zan? Kabra, zer? Zan? Etako bat. Baina, etako bat baino gehiago. Osea, horrezekan harrika da, ezekan oinatiko inork. Ez. Bai. Honek zaiatu zian, enola, garai hortan igual modan zegoen gebarismoa zala, Che Guevararen rolloa. Zala, hor, oianetatik ibili, eta nuizan baina atentatu egin, eta gero oianetan eskutatu, eta hola, gau ez da berdina Amazonaz, Euskal Herria. Edo oinati. Bai, osea, ez dago hainbeste baso hemen. Ez. Gero eskutatzeko eta horrela. Pinu lepo, Bai, eta garai hortan bai. Hor kontua da, etorri zela Estatu Batuar horrek, eta ja hemen susmoa zegoela, hor zia ez ote zegoen sartuta. Eta orduan pentsatu zuten, tipo hori ziakoa da. Eta orduan esan zioten bateri, zuk segitu tipo hori. Eta orduan tipo horrek esan zuen, bale. Eta segitu egin ziren, eta gero bomba bat ere jarri zuten, eta, hori guztia da, gaur egun anekdota historiko sin más. Osea, garai hortan izango zen kriston movida, baina gaur egun. Bomba amerikanuei?
Bai. Baina ez jentea hiltzera, baizik eta bomba bat jarri gola sin más. Hola, bai. Osa, atentzio, bueno. Bai. Abisu bezala. Lehen alazan, ez? Claro. Toi da kabren ekarpena. Gero museo bat egin zuen, tipoak. Bai. Bere mobidekin, ez? Eta PNV-en sartu zen. Eta PNV-en sartu zen. Ez izar bezain beste, baina Osa, bueno, ez zu kontrakoa nahi nuen esan, zu gutxiago. Beak gehiago sartu zen, ia Eusko Jaurlaritzan. Hori zen hemengo Villarejo. Ez da gizendan Villarejo. Ja, eske oina, eta asuntua iraganan parte mora geratu da, ez? Baina, gaur egongo jendeak gaur egongo gaztetxuak ez dakiz egin, ez? Izan da, de repente hemen ez da zer gertatu edo, hola. Bai, ez da indezak Eta gertatu da? Ez, bueno, egun batetik bestera gertatu alde ganetatik, Alde ganetatik gertatu da gauzak? Ez dakit. Bueno, txiringitu dabe itxibiako. Niri gustatu zait, bitu, gatazka honetarako bolio, ezak, hor, zuen zain nengonean errepide alboko eta garen hortan, ni bakarrik eta lau familikoa. Zu zerra gonzaren gure zain eta guz zure zain. Ezat, hola xe. Eta ari ziren hor, hasi dira, nondik hasi dira? Ukrainaz. Gero pasadira ez dakit nola, bere familiko baten batek agian zipaioa dala, baina zekala garbi, porque, a ber, pistola sekan, galdetzen zion Andriak, tipari. Niri izaten zion, erderaz. Tiene un cacharro así. Digo, pues zipaioa zen izango, bueno, pues que los zipaioas también tienen unos volantes, oi? Esaten zion, nola, eta, oza, kuñadismoaren gorena, eta joten zen engaratzen, eta gustatu zen nola saldu duten, Venezuelakoa. Zan du, etorri da, fatxa bat, Espainiera eta hola, ja, joke, cabrón. Ja, baina besteak ere txarra dira, besteak oso txarra, bai, besteak ere oso txarra. Eta azkenean zinen kalterako, herritarrentzat oso txarra gaur gertatu baina, bat txarrak eta bestea txarra dio. Bale, ondo. Eta Ukraina ere iguala, porque batzuk Putin eta bestea Ukrainiarra, gero erdian geratzen dena, herritarrak kalterako. Eta da zan super erresa. Neutralismoa, ez machismo, ez feminismo, ez terraplanismo, ez globalismo, edo globismo. Total. Ja, eta ez du horrekin amaiera? Hola? Zema dara magoia? Ja, bai, haber behitu ingo. Ni badakit amaitzen, zuek ez dakitu amaitzen. Osea, ez dugu Venezuela zitzengo... Zuek zei iritziako zuen? Eta ninguruan? Egin dezakegu, alda la kontra eta altxa eskuak. Muy korrik izin da sartu hemen, ez? Amen bat, grabetan. Pues, aizua. Bagur? Ez? Tanquem la paradeta. ¿Qué dios? Parlas català? Miketa. Ez dakitea bukatzen. Ez dakigu bukatzen. Inoiz. Gero jartzen dugu musika eta bagoaz. Abesti bat, hasi. Gure nebarre amaitu dezatela. Bai, kontatu zerbait interesgarria, ni bilatu bitartean. Ez dakit. Udan zein duzu, Hemendik gertu... Eskerrik asko etortearren. Momentuz, mitu hori ondo, ez da jauzi. Ondo. Hortxe jarraitzuko da. Baina... Eskerrik asko. Bai? Hola, ja? Ni ez guztua gerau, A ber, seguro zu esan hasi, onartu. Ez dakizu zer, hola, jendea adrotinatzeko... Aglutinatzeko, kohesioa komunidadean. Ze, hola... Osea, gu humorea erabiltzen dugu politika egiteko. Ez? O nola zan? Ez dakit. Aldera esan. Zela zan? Nik ez dakit. Ez? Nik ez dakit. Osea, hau zergatik egiten dugu, ba. Gure programa iritsia momentu batera ez da ez politikoa, ez humorea. Ez da ez. Entretenimentu ba? Bai, hori da. Ez hori kritikak iritsi zaizkizun, ez? Bai, eta zu hau zaude? Hori gogorra izan zen, Bueno, Telecincoren maila berean gu jartzea, txo. Ni irekitan nago kritiketara. Osea, guk entrenimendua egiten dugula, ez? Hori zan. Kevin, kritiketara irekita bazaude, nik igezko EHS-etan audizio bat bixaldu neban,
Bi sarrera edo sosketatu... Aztu zinean, Bai, neunitzen. Baina, karo, horre aste bitxik behin edo ataten dozu, hau podcasta, da justo entzuneoan, EHZ-tako astin. Eta erantzune bixaldu izan harina. Da zegoen telegrama eta apuntenoan kriston veloziadan. Bixaldunan 2 minutxuko audixu eta ni puto kaso ezen duen egin eskerrik asko. Ni nez kudeatzaile, Ni etortzen nahi hitz egitea bakarrik, kudeatzaile beste batzu dira, Kontuz. Bai, train. Zu zinean, Neunitzen, bai. Oin bai. Bat bai, da niri etxaten tokauzu hori zarrereik. Ze kontatzen zen, no? Zer zan hori? Ez dakit. Seguro? Hori izan galdera, ez? Zen buskatu bat zenun? Ez, edo zergatik ez boskatu azte bildu, edo, ez? Ez dakit, aspaldi zanenak hortan. Zergatik ez ba? Ez, alako zoze zan. Ez dakit zezan. Ez? Nahi baso kompartitu zure errekidekin. Hori zane, sarrera bat erosteko. Hori justo, biarra juminoan da, justo lantokiko atarian, venga, hau dixo bat bixalde noan, Zugura zoen gratis sartu EHZ. Bai. Bai. Normala. Ez hartu ez, sarrerak. Euki. Vale. Gero saltzen. Gero, sarrerak, lortu. Zesa, xurra? Zurra. Zurra. Zu ezela. Bueno, ya, ze. Ordu bete eta goi. Bai, ondo, ya está. Ni desiatzen nago goiazkoa jateko. Kabrro izizikin hau. Zela dako izena, kosineruak? Enekoniz. Ba, heldu naiz ona, ez nekien gaztetxean non zegoen, jo naiz hor nire gremioko jendean gana, gurasen gana, eta zego, a ber honek, gaztetxean non da, hombre, argiako famaua! Hostia, ni herri honetan geratuko naiz, ez da posible lehenengo harrapatuta ya. Bueno, pues... Junda bera, Hoi asku berotzera junda, falta da, así que... Ja. Hame, jefea, oso ondo, Gu hemen begira, gongo da, zui begira, Zu etorri aurretik leiotik, zuri begira, hor eta hor, justo parkea zegoen, eta ikusi dugu parkea etzaela sartu, igual, ni pentsatu, igual ordu larre egite dituzu eta etzen duen nahi gurutzatu parkea, baina parkea zen bide bakarra, ona iristeko. Ja garagoak atatzez eskit pasatzen manez, Egi. Bueno, ja, zesate zuen. Ani gustora. Zentu dia jefeak. Bueno, besarka bat tornerri, Aitatxo ernegatua, besarka bat artista utza zarata. Mikrofono pixkat altzaguen bitzu, amendik aurra. Ez du entzungo. Paseu, izan. Tornerrek ez du entzuten. Kabarro jare, hori bai bizi dela. Bueno, eskerrik asko zuei. No sé. Agur. Ez que ez dugu... Ez dugu jarri, bai. Udako temoia. Ez dakit ezagutzen duzuen. Txakurdrilo. Ala, venga, gero arte. Venga. Mendian zula bat egiten gaua da, txarrasketa pala. Aspaldik hasi genuen usatzen izua, tarrustik ez dugu sentitzen ikara. Bertan gorde behar ditugu, hainbat tona leher gaiu eta balak. Hainbat tona leher gaiu balak, eta nola ez barrak, aldarri utxean onartu baino. Odarra dugu aldarri, amurraiak begi bi baktar gizan, saieskailu gama bida, aldarri utxean onartu baino. Odarra dugu aldarri, amurraiak begi bi baktar gizan, saieskailu gama bida. Zer gara gu, hori aspaldi dakizu, super bat eta betizu. Jabilunetan, larre asketan betizu. Gero eta orain elkartzen diren momentu horretan betizu. Larri zahar urtetan baina, askotan mukizu. Nahi ala beharra, nahi baino beharra behar bada. Izitasuna ororen jabe, soinu bakarra nahi bihotzan taupadak. Nahi ala beharra, nahi baino beharta derrigorra. Izitasuna ororen jabe, soinu bat. Mendian zuro bat egiten gaua da, txarrasketa pala. Aspaldik hasi genuen usatzen izua, tarrustik ez dugu sentitzen ikara. Bertan gorde behar ditugu, hainbat tona leher gaiu eta balak. Hainbat tona leher gaiu balak, eta nola ez barrak, aldarri utxean onartu baino. Odarra dugu aldarri, amurraiak begi bi baktar gizan, saieskailu gama bita, aldarri utxean onartu baino. Odarra dugu aldarri, amurraiak begi bi baktar gizan, saieskailu gama be. Menditik jaisten ginela, guri jarraikaz, tuztuzki bela, kapabeltzak ate joka, oka egin, baino hobe aurrera. Buelta eman nuen, denbora irabazita jasotzeko tiro bat zabelean, tarduztik deitzen naute.
bizilbor, bizilbor. Azte patu, bibide, bizidor. Arra patu, bipatu, bizigor. Ez ere esan ez bazilen bizior. Bibide, bizidor, bipatu, bizigor. Ez ere esan ez bazilen bizior. Ordutik deiten haute bizilbor. Amurraiak begi bi bat argizan, zeien zaiuk amabita, aldarri utxean olatu baino. Odarra du aldarri, amurraiak begi bi bat argizan, zeien zaiuk amabe. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.